Arrasateko udaliburutegitik egin ditugun belaunaldien arteko topaketa hauen balorazioa oso ona da, oso positiboa. Ikusi ditugulako liburutegiko liburuetaz aparte, bai aurrak eta bai pertsona nagusiak gai diela euren bizipenak ezagutzeko eta irakurtzeko bihotzetik, irakurtzeko begietatik. Ikusi dugu biblioteka izan daitekela baita giza biblioteka. Eta liburuak, kasu honetan, diela pertsonak, ez? Objetutik aparte, pertsona diela importantienak, ezta? Eta interesgarrienak. Bizi ditugun momentu batzuk oso hunkigarriak izan dira, oso aberatsa izan da elkarren arteko ekarpen guzti hori. Jarduera politxa eta niri gustau jatzelan pasau duten eta asko ikasi dut. Garria, oso. Nik ez nituen jolasak ezagutu ditut oingo ekintzetan. Nik uste dut danok egon garela oso gustora eta gauza asko ikasi dugula, berriak bai. Niri gustauko jaten aukitzia eurak bezalako historia, dagoela supertxulo. Lehengo bizitzak ziela oso zaiak. Oso zaiak, baina divertigarriak. Ni nahiko nagoen euki olako bizitza todo interesante. Egon da ondo ekintza hausen. Beste baten errepikatzeko egongo nintzen prest. Niretzat oso garrantzitsua da ume hauek ikustea nondik datozen, beraien gurasoek, aitonamonek zer bizi izan zuten eta beraiek gaur egun direnak direla zuek egin zenuten lanagatik eta mila esker bizipen hau izateko aukera emateagatik. Nire iritziz oso gustora egon diez. Nire bai oso ekintza politza izan da, nik uste dute aberasgarria dela eurentzako. Esperientzia oso ona. Ikusi dut umiak gogoa daukiela ikesteko gure denporako gauza desberdina ezekiela ezerrez eta gauza batzuk impresion egin jotzie. Eta oin konturatzen diezela zer daukogu erakusteko, kontatzeko, gure bizitza. Ni behintzat oso pozik untenaz eta uste dut umiak ere. Aberasgarria. Entzutia umiari zer nahi deuen eta zer dakiken gure gandik. Lastima izan zen, pena izan zen denbora gutxi. Izan gaula egoteko zeurek gaukien eskuan gainera gauzak, euren gauzatxuak erakutsi nahi zauenak eta ezauen aztetik. Pentsau jaten oso interesgarri xa. Ze nolabait parte hartu bien adineko pertsonape izan dira oso pertsona anitzak. Eta nik uste dut hori oso baliagarri izan dela. Eta uste dut izan dela oso aberatsa umien dako. Euren artien ikusi dutena gainera izan da olako konplizidade bat. Horregatik pentsetan dut, benetan positiboa izan dela. Aurrak ikustia internetetik haratago badagoela beste mundu bat. Pertsona nagusiek ikustia aurrek duten kuriosidadea, indarra, energia, hori dana partekatzea guretzat izan da marabila bat eta izan da gauza ahaztu ezina. Guztate azkenien belaunaldi artekotasun harremanak danon arteko harremanak diela eta hori da sustatzea gure duguna eta gure gobernu planien hasieratik horren apustua egiten ginen orduan, horregatik bultzatzen ditugu olako proiektuak eta uste dugu bultzatzen jarraitzen behar dugula.